Gaur kontzeptu berri bat ezagutuko dugu zuekin. Packagina. Zer da hori? Bai, packagina da edozein produktu biltzen dauena, ez? Izen alda bai ontzi bat, izen alda berezko gauza bat. Berez, bere funtzioa da bai produktua babestea, erogarra egatzen laguntzea, olako funtzio bat oso basikoa, baina baita ere arreta deitzea, ez? Izan ere zuk eukin kontutan, supermerkatu baten, segundu bat baino gutxiago daukagula bezeroarengan arreta deitzeko. Beraz, packagina erabiltzen da arreta deitzeko ere, bai. Oker ezpanago packaginarekin lotutako albiste bat topatu duzu aste honetan, kontatu zein den albistea. Bai, bueno, Zaha Hadideketara dau, botella baten diseinu berri bat egin dau, bere packaginarekin. Eta, bueno, oso botella kuriosoa da, nik uste merezioela aipatzea, bai, ikusi aldugu zen, botella honetan ikusi aldugu zen aspektu funtzionalak eta baita aspektu estetikoak ere. Hor ikusten dugun hori da, ezta? Hori da. Aspektu funtzionali daukionez, ikusten dugu daukala horrelako koska moduko bat, eta, koska honek laguntzen da, bai, sedimentua posatzerako orduan, posoa posatzerako orduan espikaldean, eta baita atzamarra sartzen, baki guzua, zelan sartzen daren batzutan atzamarra horrela, zerbitzeko, ezta? Keinu hori egiteko, nolabait ergonomia proposeko botella bada. Eta gero ikuspuntu estetikoari daukionez, nolabait inspiratzeko erabili dau ardoaren tanta forma bat. Begira. Bai, horrek bi aspektu horiek aipatuko ginen. Alde batetik estetikoki ardo tanta eta bestetik funtzionalki, koska hori ergonomiarekin. Oker ezpanago edizio mugatu atera dute, 989 botila bakarrik. Ardoaz ari garela, bestelako adibide bada, Sofia Coppola zine zuzendariarena. Bai, kasu honetan, Coppola familiak ardaua atara dabe, baina eurek ausartu die ardaua latetan saltzio. Eta ausartu dinot, berez lata horrek emoten dau ardaua bera kalitate bajuagoako dela, baina eurek horretan ausartu die bere izteko merkatuan. Hori da gurean Don Simonen tetabrika edo izan daiteke. Hori da. Azkenien pasetan da materialak emona aldauela produktu bat kalidade honekoa ero txarraukoa izatea, ez? Packaging kontzeptuaren beste adibide batzuk ere aipatu nahi dituzue, hemen Coca-Cola edarigarenak dira hiru adibideak, bitxiak hauek ere. Oker ezpanago bideoak badauzkagu hor Coca-Colarena. Kontatu zer den hau? Kasu honetan Coca-Colak ikusi zauen playatan eta askotan txiringitotan eskatzen zala botellan edarize, eta gero botellak hor gelditzen zirela playan azkenien behirazko produktu bada, eta izan alda peligroso eta aparte zikina, ez? Eta lortu zabena da, etxe botella bat, Coca-Cola-asko benetako botella bat izotzaz. Hor irudietan ikusten duguna izotza. Izotza da. Orduen, eskatzen duzu Coca-Cola botella bat, eta izotzezko botella baten eramaten duzu, hori gaina freskoa hobe dau, eta gero amaitzen duzu nien, urtu egiten da. Urtu egiten da. Beraz, nolabait ere botila ekologikoa. Ekologikoa da. Desagertu egiten da. Divertigarria eta ekologikoa. Beste adibide bat ere bai, hemen plastikoarekin. Hau ere bitxia da. Bai, beste honetan, gertatzen zena, zera da, Hego Ameriketako txiringito askotan, botella bera, beirazko botella, txiringitoak hartzen dago eta Coca-Cola ematen dutzue plastiko batean sartuta. Orduan, zer gertatzen da? Plastikoan sartzerakoan nortasuna, Coca-Cola markaren nortasuna galdu egiten dela. Ez dakite Coca-Cola dan edo beste marka badan. Orduan, etara zeden horrelako Coca-Cola poltsa, hemen ikusten da moduan, iruditan ikusten da moduan, Coca-Cola poltsa, Coca-Cola botellarekin. Horrela, naiz eta poltsan eraman edaria, nolabait mantendu egiten da edariaren nortasuna eta marka, ez? Bai. Coca-Colako hauek irudimena handia dute, beste adibide bat ere ekarri dugu, hemen lata bereziak dauzkate Coca-Colakoak. Kasu honetan, Coca-Colak asko saltzen da, eurek alaitasuna eta saltzen da biela, ez? Ez dela bakarrik edari bat. Horrekin esperientzia bat saltzen dabe, eta honekin esaten gure da biena da, zuk eskatzen duzu lata bat, eta konturatzen duzu esperientzia hori lagun batekin konpartidu aldozula lata bitan banatzen dela. Orduan ez da bakarrik zuretzako, konpartitzeko gauza bada. Hauek guztiak packaging kontzeptuan oinarritutako diseinuak edo dira, edari ezari gara, baina jatekoetan ere badago. Happy Pills, hauek zer dira? Hauek ez da bemoten, baina benetan gominolak dira. Gominolak.
Baina ze pasetan da, emon da biela buelta bat, pentsetan batzuen dako zer dan gominola ero txutxeria hauek, ez? Batzutan tristezaz eta azukera pizkatxo bat dier dozu eta biote gominola batzu jan, ero batzutan ez dakite, gorputzak eskatzen dutzu bai azukera. Honekin da biena da, hori botika izango bazan moduen bihurtu. Eta gainera dekozu, deprimituta bazaz, hauek hartu. Eta mutilak itxi badutzu, hauek hartu. Eta gaur, ez dakit, dekozu egun txarra, hauek hartu eta laitu ingoza. Min bakoitzarentzat gominola bat. Gominola mota bat. Eta gainera pakailina bera be, botika itxura badeko eta... Ontziek, botika gordetzeko ontzien itxura daukate. Gominola pildorak izango bazien moduen, Begira. Benetako botikekin ere badago pakailina. Ekarri diguzio adibidea. Bai, kasu honetan ikusi alduguna da, nolabait askotan gertatzeako, ez da, etxean eukiten dugu ibuprofenoa edo beste bateko medikamentu batzuk, baina ez dakigu oso ondo zertarako diezen. Orduan, pakailin honetan landu da bena zera da, nolabait pakete bakoitzak komunikatu egiten dau, zertarako dan medikamentu hori. Eta orduan bertan ikusi aldugu, mesedez lagundu, help esaten dago, ezta? Lagundu, buruko mina daukat, I have a headache, eta segun eta ze gaitz daukazun, pakete diferentea dauz, kolore diferentetakoak, eta bakoitzan mezu bat jartzen dago, laguntza, buruko mina daukat, laguntza... Ebe inaz, eta hor tiritak egongo ziren. Azkenean da modu jolasgarri bat, zuk jakiteko zertarako dan. Eta hemen sartuko genuke beste kontzeptu bat, ez da? Hori da, hori deitzotze guk afordantzia. Afordantzia. Produktu batek dekonkaitasuna guk ikusiaz bakarrik jakiteko zertarako dan. Eta hori da pakaien honek lortzen dauena. Ikusiaz bakarrik badakigu zertarako erabiliko daun. Begiratze irudimena, baina gero erabilgarria ere, bai. Zuek beti ekartzen diguzu zerbait, guk ikusteko eta ukitzeko, eta mailan prest dauzkagu. Jaime, etorri zu ere, ze hau ikusteko moduko da. Zuen agindutara, gauzak biltzeko, paketxin honetaz, gauzak biltzeko arte honetaz izketan izarete. Egia esan, ikusi duzu, Coca-Cola zema diru jartzen duen, sai honetan. Zer ekarri diguzue? Kasu honetan, egon gara botikarekin eta berbetan, kasu honetan botikarekin jarraituz, ardo botila bada, ardoaz beba dugu berbat, baina, kasu honetan, David Delfinekin dako ardo botila bada, berak esaten dau ardoa osasuntsua dela gorputzarako, orduen botika bat izango bazan moduko da. Eta horregatik emondotxe antzinako botika baten antza. Eta berez gainera, olako prospektota batekin dator, eta egunero hartu behar dozu honen pizkatxo bat, osasuntxo goteko. Beraz, botika baten pare hartu du ardoa, eta garai bateko botika botile... Hori da, gaina antzinako zera bate egin du, ez? Eta gauza raro bat, berez botella askok, ideia hori landu dabe euren pakailina sortzeko, ez? Adibidez... Bere kerten da guzti. Hor, bai. Oso polita da. Oso gauza polita, bai. Ardo goxoa botella ematen du, baina ez da ardo goxoa, ez? Ez. Hau ardo bada, bai. Bai, baina ez. Ardo goxoa hemen gure gaztek ezagutzen duten zera bada. Ez dala kontzeptua raro bat, izan ere ezagutzen dugu zen beste botella ezagun batzuk, adez, absoluten botella, benetako antzinako botika baten ardatz deki, ez? Kasu honetan existitzen zen, ui, bestaldera. Bai, absolut, bai. Vodka da, bai. Ezagutzen ez duzuen hotzat, hori vodka da, eta hori izaten da, saioa bukatu ondoren guk edaten duguna. Era horretik. Berez hau, basauen olako botika bat, Suetzian? Bai? Eta atara zabien nien vodka botella hau, hortan nabarmendu ziren, ez? Aprobetxetako. Oinarritu ziren Suediako botika botila horretan. Hori zer bat zen, medikamentu bat zen, kolikoentzako, eta bai, hori da. Bi adibide, alkola eta botikak, ez dakitagu nastea oso. Oso gauza politak, bai. Eta hau ere oso polita da. Bai, horren ardoarekin hasi garela, ez da. Bueno, zer da? Zer da ikusten dugu, hau da, garai bateko, 20. mende hasieran, Bilbon erabiltzen zen txikito basoa. Txikito basoa? Txikiteatzeko garai bateko basoa. Eta, bueno, hemen ikusten dugun bezala, oina mazizoa dauka, guztiz betea, eta gero goian daukagu tarte bat, bertan ardoa jartzeko. Kuriosidade moduan,
Eta ara zeben baso hau, Alfonso Amairugarrenaren emaztea Bilbora joan zanean, horrelako lanpara batzuk jarri bezan Bilbo apur bat apaintzeko. Begira. Eta, bueno, bizita bukatu zanean, lanpara horiek erabili bezan, beste zerbait ez darako. Basoerdiak hartzeko erabili zituzten. Eta hartu bezan, horrelako txikito basoak egiteko. Eta, bueno, orain David diseinatzaileak hartu dau kontzeptu hau, eta pakete berri batekin, esan aldugu, pakein berri batekin, nolabait ikono hau berriro merkaturatu dau, Begira, esango dugu pixatzen duela. Pixatzen dau asko. Hala ere, trampa izugarria du, honek zuek nahi duzuen esango duzu eta oso polita izango da, baina hau gutxi edateko prestatua dago. Alegia, bakarren batek prestatu du, ze, Basoerdia baino gutxi. Hainbesteko trastea, eta gero, hemen, txantxo batzuk besterik ezin litezke edan. Gainera esango da gure arte bete da bila. Gora arte, ea ze iruditzen zaien gure gazteei, ze hauek tira, zer? Ez altzabete gazteo, ez altzabete gazte sentitzen. Hemen di pasata gero, ez? Telebizioan izan da gero, gazte duta erabat. Ea, traste handi xamarra da, bai. Mazizoa da, baina hemen gutxi kabitzen da. Pixu baino... Ematen du medikuak diseinautako zera badela, ez? Razionamentuko, esan daik honi, razionamentuko edalontzi dala. Ja. Ikusi, eh? Bai, ikustata vegetatu. Honekin gutxi edan eta balantza gutxi. Eta ardo botila, barkai da zuen lankideok. Zezuek bai, ez? Botika tankerako botilak ezagutuko zain dituzten, seguru asko, ez? Garai batean, Ja. Bai. Erabilera praktikoa, hemen, helduleko eta guzti. Ja. Baina, zuk, hau berri xamarra izango da zuentzat igual, ez? Igual ez zinateke atrebituko hemendik ardoa edatera, esango zeruke, Nik bertako ardo botila, Arabako Erriosako ardo botilakin kasi lotuago nago. Ergi aizue, eskarrik asko, dendenoi